aocia.info. Gaur hemen bildu garen sindikatuok, LAB, SK, Steilas, ELA, N eta IRU, hainbat eragile sozialekin batera, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Karta osatzen dugu. Aurreko hilabetetan iragarri dugun bezala, datorren urtarrilaren 30ean eginen dugun greba orokorra erregistratu dugu. Honela, legeztatu dugu greba Nafarroan. Beraz, beste behin ere, Nafarroan lan eta bizi diren herritar oro animatu nahi ditugu greba orokor honetan parte hartzera. Hilabete hauetan, behin eta berriz esan dugun moduan, 11 razoi ditugu greba honetarako. Ofensiban planteatzen den greba da hau. Gizartea osatzen dugun pertsonok gure ahotsa aldarrikatu nahi dugu gobernuek entzun dezaten. Jendartean antolatzen duen sistema kapitalista ez dago diseinatuta gizakiok bizitza duinak bizitzeko. Gure ahotsa entzutea nahi dugu pentsio sistema duin bat eukitzeko, prekarietatearekin bukatzeko eta galdutako eskubide sozialak berreskuratzeko. Guk oso argi dugu jendartearen mobilizazioa, borrokatzea bide bakarra dela, inork ez digulako inoiz deus oparitu. Urtarrilaren 30ko mobilizazioetan ezinbestekoa da askotariko eragilea gehitzea. Horregatik, deialdi honetan bat egiten dugu sindikatuok, mugimendu sozial askok eta pentsiodunen mugimenduak. Guztion artean lan, pentsio eta bizitza duinak lortzeko. Ahotsa.info.